Eguerdion Joseba, nire izena Nora da. Hemen gaude, Ondarreta Ondartzako Dabada Beach txiringitoan, eta nahi badezu nerekin etorri eta erakutsiko dizut zer eskaini dezakegun. Ezin da lan egiteko leku politagorik euki, Donostiako Ondarreta Ondartzan, gure aurrean uhartea, bertatik haizearen orrazia ikusi daiteke, baita ere Miramar gaztelua, kriston giroa daukegu, musikarekin leku atseginagorik ezin. Txiringitoa ekainean zabaldu genuen, duela 3 urtetatik dauka hau irekitzaren ardura, bakarrikan udarako temporadan, eta atope gastronomikoki, pintxo ezberdinak ateatzen ditugu, pokatak ere bazkal ordurako, eta gero ja freskagarriak, helatuak, edaria, horia nahi dezuna. Ez dakit lekuagatik izango den edo, baina gure pintxo ohiko edo salduena Donostiarra deiturikoa da. Oraintxe bertan prestatuko dizuet, beste 2 pintxorekin batera, matrimonio deiturikoa eta aizokin ketuarena. Lehendabizi Donostiarrarekin hasiko naiz, osagaiak izango dira ogia, olio pixka bat, atuna, gindila eta antxoa. Ogia hartu, olioa botako diogu, hartzen dugu atun dexente, eta zabaltzen goaz. Ondoren antxoak hartu, pare bat jartzen ditugu, eta azkenik pare bat gindila ere, eta ja, bokata osatzen dugu. Oain matrimonio pintxoa egiteko, ogia hartzen dugu, aurretikan berotua, olio pitxin bat honi ere, gure sukaldariak indako binagreta bat, seatega normalean produktua gertukoa izatea, kilometro 0 esaten dana, eta oraingo honetan antxoa eta bokeroia jarriko diogu, 2 bakoitzeko. Eta perejil pixkat botako diot azkenekoz. Eta gure azken pintxoa egiteko, ogi puxka bat, olioz busti, guakamolea zabalduko dugu guztitikan, izokin ketu zati bat, hortxe, eta azkenik perexil pixka bat jartzen dugu, eta hona hemen gure 3 pintxo goxuenak. Ezer, Joseba, hauek dira gure 3 pintxo ederrenak, badakizuen on gauden, Dabada Beach Ondarreta Ondartzan, eta hemen egongo geha zuen zai, musika atsegin bat entzun, zerbait dastatu eta egun polit batetaz aprobetxatzeko. Agur!